bionek Daita jaioko da Desnartea jasoko du Berriro gizakia Ikazitakoak Irakatzi behar Gizakiaren eskuntza baita Bizten bide bakarra Harimak utzi azke Korapio askatuz Herri guztien artean laizter beharko gara esnatu Herri guztien artean laizter beharko gara esnatu Mapucheak, Chile eta Argentina dauden, iparralean dauden herri indigenak, ba eraso pilo adri dela azken deporaldian jasotzen eta bueno, hiei mezua eta gure bihotzezko agurra.